Ni ume normala nintzen, irakurtzea naiz idaztea gustatzen ez zitzaienetakoa. Horretan zerikusia izango zuten ziurrenik gure irakasleek agintzen zizkiguten liburuek. Literaturako harribitxiak izan arren, ikasle gaztetxo arruntentzat adreilu irenstezinak izaten baitziren. Bidaiatzeari esker etorri zitzaidan niri literaturarekiko zaletasuna. Oso gaztetan hasi nintzen munduan zehar ibiltzen, eta horrekin batera herri literatura ezagutu nuen. Ahozkoa eta idatzizkoa, Asia, Afrika naiz Amazoniako ipuin zoragarriak. Eta horrez gain, bidaia literatura idazten zuten egileekin egin nuen topo. Kapuscinski, Landon, Conrad, 19. mendeko esploratzaile kronikagileak, denek ere munduko bazter ezezagunenetan zegoenaren berri ematen zuten kontakizun kilikagarrien bidez. Eta haien testuekin gozatzen nuen bitartean, zera otu zitzaidan. Nik ere zerbait interesgarria idatzi nezake neure bidaiei buruz. Proba egitea erabaki eta Afrikan zehar egindako bidaia luze batean bizi izandako esperientzien egunerokoa idatzi nuen. Emaitza arrakastatsua izan zen, horrek animatu egin ninduen, eta harrezkero urtero liburu bat idatzi dut, gutxienez. 10 bat obra idatzi ondoren miraria gertatu zen, eta idazteti bizitzeko egoerara iritzi nintzen. Orduko denboran argi neukan, irakurlea entretenitzeaz gainera, nire helburu nagusia alik eta ale gehien saltzea zela. Eta idazleok gizarteko arazoetan inplikatu, eta bidegabekerien salaketa lanean jardun behar dugula esate zutenei, muzin egiten nien. Gogoan daukat, zelako azerre hartu zuen nirekin Paco Ignacio Taibo handiak Sisongo aste beltzeko mainguru batean. Parte hartzaile gehienak teorizatzen ari ziren idazleo mundu aldatzeko dugun gaitasunaz eta bete beharraz. Nik esan nien handineitasun hura barregarria iruditzen zitzaidala. Idazleo gizajo hutsa garela, eta inor gutxiri inporta zaiola konta dezakeguna. Izan ere, alaze pentsatzen nuen orduan. Urte batzuk igaro dira mainguru hartatik eta iritziz aldatzen joan naiz. Batez ere, novela abeltzaren munduan sartu naizenetik. Genero horretako egile jakin batzuei irakurtzeak, ikusezinak diruditen gizarteko baztertuen egoerarekin sensibilizatzen lagundu dit. Umorea eta gordintasuna ezin hobeto kombinatzen dituzten Chester Himes edo Daniel Pennak, kritika soziala ardatz duten Jean-Claude Izzo, Mankel, Markaris, Carlotto. Egile horien nobelak irakurtzea funtsezkoa izan da nire bizitzan eta nire pentsaeran, eta eredu bilakatu zaizkit idazterakoan. Izan ere, irakurketa haien eraginez erabaki bat hartu nuen. Gure ongizate gizartean hain ongi ez daudenei ahotsa ematea, eta horretarako Ture pertsonaia sortu nuen, sasi detektibe bilakatuko zen etorkin afrikarri ilegala. Etaren historioen bidez, txiroen eta baztertuen azpimunduan gertatzen denaren salaketa egin dut azken urteotan. Trama bera, 2. mailan utziz batzuetan. Irakurle ugarik esan didate Tureren nobelak irakurtzen dituztenetik, beste era batera ikusten dituztela gure artean bizi diren etorkinak. Errespetu handiagoz, elkartasun sentimenduaz, empatiaz, eta horrek zoriontsu egiten nau. Orain konbentzituta nago literatura, idaztea naiz irakurtzea, arma boteretsua izan daitekela mundu aldatzeko, jende irekiagoa, toleranteagoa, jende hobea azken batean lortzeko.